Argazki honetan nire arreba Begoñagaz nago. Nik eukiko nebazan 7 urte inguru edo 8 gehiena, 7 uste dut. Hementxe, oraintxe gauzen leku honetan ateratako argazki da. Bai. Orduan erretratuek orain ia 75 urte, ez dakit, motibo berezien bategatik ateratakoa izango da, ezta? Función eskaz, nik uste dut haue bizikletin erretratu dela gure erretratu baino gehiago. Bizikletatxu bete erregalo dutzien, berari guztitzok ibiltze ginen, eta bizikleta honek niretzako gogorapena handiz dauka. Orduen, bego, edozeinek ez eban bizikleta begoiten, ezta? Orain 75 urte. Bilbotik lagunen batzutik Amak erosi eban, bigarren eban, eskukoa zan, bigarren eskukoa, bai. Bueno, baina, arreri guko, etekin handizek. Sakatza atatzen zu. Sakatza atatzen. Panaderire, ametiko, labarrire, 3 kilometroan, joaten ginen, hogeiten, areaz, bizikletia joaten ginen. Zu, Juan Mari baino, 4 urte pasautxo zarragoa zara. Bai. Orduen txikiten jagotea bat okoko jatzun. Bai, apurtzu bai, bakizu zerrek jozten. Nik mutilek eta hasitxeko nintzen ja mutilikaz da, eta laguntxukaz da, eta kartak eskribiuten da. Bai, Lantzin bat lehidu ituzten honek. Bai, Kartak eta nik atzin segei dut, horman, zoi, noen. Tara kontu, Zelango, arrabi honik. Buruegaz, zarrarrako xiustu zelako arre kartak. Eta pero jorten bada bai, Ez. Nesa kortan? Ez. Bai. Beste gauza batzuk ostera, gogoan dekoz. 6 bat urteaz lehenengo jaunartzea ineban, Bai. eta orduen Jesus izerra esan eutzen gogoan eidauka. Txikiten neskakar bromatan dabilte ginen da nik uste nuen ordenare pekatu hundize zirela eta haren parkamena eskatu neutzen da. Zer reiten zentzen eskai ba. Bueno, apurete holan No izan du nuki? Ez, no bilerik ez dute. Beri apilar iberreko? Bera izango zan, nire no bile, ni ez berie. Baina, bueno, holan donatatik agarra burtsu bete holako txikik ere bete, ez da. Zuek, hortxe aurrean dagoen etxean, plazan bertan jaio zinien, eta gaur egon hori zure etxea da. Bai. Ba, guazen naiz. Hala ba. Zu Jomari, hementxe atzekaldean dagoen etxe honetan jaiotakoa zara. Bai, hortxe gela horretan jaio nintzen. Orain 80 urte eta piku. Uste dut, familiak taberna bat baukala eta toki berean, ezta? Bai, taberna horretan danak egin du lan apurtxuet, bai. Honek asko, zuk ez asko bai. Txikio nintzala, ni txikio nintzala, mostradore nien gizona jartzen eusten da dantzan egin eraso. Bai, Bai, etara kontu. Dantzan zela montaltzen zinen? Zelako lotzabakak urten dut nik, Erreskolari ona izan da, Aurrezkolari hona izin da? Bai, Bai, Estilo. Bai, Zu gerra urretxoan jaiotakoa zara, 33en. bai. Ze oroitzapen dago zuz, gerraren ingurukoak? Hiru lau argazki dutaz barruen, ez da? Bata plaza osoa, soldaduz beterik, soldaduz zaurituz beterik. Horrek min egin eustan. Bigarren, haike ebentxe egoan batzokiko fundatzaile bat izan zen eskero, ebetik nazionala dinoenak paseu zirenien, espetxera eron eben. 3 hilabete. Han 3 hilabete egin egazan. Han ikusi neban nik haike bizarra hundizegaz, arkondara urdin bategaz, eta hori buruen daukat 4 urte daukazala. Kartzelara eroan eben egunien, zelan ni oetik jatxikeran sukaldera, nire ama ikusi neban negarrez. Eta zepaz nama haitza eroan egin dabe, ez da. Uste dut, etxean errefusiatu be izan zendu ezela, ez da? Bilbo bombardaketak eta egozan eskero, eta herritxuetara joaten ziren. Eta gure etxean lekua zabala igualdez, egon ziren gure etxean Maistra maixuek, bai. Bai, maistra maixuek, baina errefusiat egon ziren famili bi. Famili bi. Da, arekaz uste dut, erderaz ikasten hasi zinela? Arekaz euskeri batera erderaz ikasten eban, bai.
Erdera kaso edarrak botatzen ebazen orduen, baina, bueno, Bai. Bate mago ondoko zu? egun batek Amalia eritxonak gadetu ustene, Juan Mari, ¿tienes frío? Sí. ¿Dónde? Allí. Hortxe, atzekaldean ikusten dugun toki horretan, ikasi zenduen zuek, horixe esan zuen eskolia, ezta? Bai. Alde batean mutilek eta bestean neskak. Neskat, bai. Guztire zenbat inguru izango zinen? 50 ginen gure denporan. 50 mutil eta 35 40 neska. Zue maixu zein izan zen? Bueno, Nik ez dut ez, iru ez dut ez nik. bai, Francisco, bai, bat izan zen, da beste bata, beste loditu bata, Pedro emote buena, emote buena, una natzamarratan emote buena. Mine, plaste. Bai. Da Jomari bai? Famari gitxi hau. Famari gitxi hau. Honek, Hau beti santu hau Aburbete. zeta zango baino eta zera bak izan gu revoltosoak. Bai, Bai, revoltosoak itzelako. Zuetatik ikasten honena, Hau, Txiki-txikitatik. Bai. uste dut maixuek esan dut zara zure aitari, zuri ikasketak emoteko mesedez, ezta, Jomari? Bai, aleginek egiteko eta aita aprobete mobidu zan, handik eta hortik eta lortu eban eskolapiotan sartze bai. Gero bai, ja eskolapiotan nengoala, bai jesuiten gandik, bai herriko abadeen gandik, bai eskolapioen gandik, ia euren taldera sartuko tenintzan, eukine bazan eskabideak, ezta? Eta bueno, Loiolara joan eta bostegunean egon nintzen, pentsatzen eta otoitzean, eta aukeratu neban, abadi izatea bai. Baina aitatu dugu zen lehenagoko kontuak. Hori. 11 urtegaz, bizikleta hartu eta mungiara joate zinen trena hartzera, ezta? Goizero, bai. 7 eta 20 inguruen urten, eta 8 trenera, joaten nintzen. Bai, Makina bat euri, bai eta gainera, bulerra aurretik, amake periodiko papel bat. Papel milotza gaitik. Bai. uste dut, behin baino gehiagotan, Telmo Zarra aurkitzen zenduela trenean, ezta? Bai. Telmo Zarra bere entrenamentu eta joaten zan, ezta? Egunero. Holan egin ezkero, nire zurreri ez nire matraileri ikuturi benutzinik egiten. Pentsaurik hori ezinik, ezelan beloitxu edo zikindu. Eskolan ikasi ez ezik, olgeube desente ingo zenduen, ezta? Danetara. Futbolien egiten genduen, pelota txikitsu bategaz, eta gero, euki genduen... Pitorroa. Pitorro duen baloi bat, Ari pintxazo bat egite banean, no konpondu, Hain bederrez begok izo urrutu, Bai. Ugelak ez dutu ez esan da. Burua erdota. Min egite zeuena. Da, hementxe bertan jokatzen Hemen zenduen, bertan egiten gendun futbolien, hemen. Eskolien neurrien. eta zeintzu ziren, orduko zuen kantuek, eskolea zeurritik kantako zendu zen, Viva ezta? España eta triunfa España, eta hori, ezta, Bai. Eta gero kara Eskuolan jarrite, con la... Con la camisa nueva. Eliz hau 16. gizaldikoa da, baina norbaitek 12. edo 13. gizaldiko zan ate hau hemen sartu eban. Eta uste dut oso zur jokatu ebala, ze hau da Bizkaian romaniku gotiku dauen altxorrik handien atarikoa. Hemen ikusten da, Eliz gizon bat, saldun bi armatuta dagoz, eta euren armak bere bezobizekaz sostendu eta gelditu egiten ditu, ezta. Zarriten erabiltu nik konferentziak bakiari buruz emoten da zenean, zarriten erabiltu dute emeko irudi jau. Fruizen be, pelotalekua eleizpean egoan sasoi hartan. Bai. Da hoxe esan, ezta? Hauxe da, bai. Hemen ebiltzen zinen, Bai. eskuak urratu arte. Bai, eskuak eta zapatak urrutu arte. Eta, zein zen irudutotik onena? Hau, izango zen, orduan pelotak, nik hau bastante izan pelotak, hau futbolien. Juan Mari futbolien. Zure benetako habilidadea herriltan egon da, urrukan egon da.
Burruka, bai. Uste, sekulako pasada emon zuntzela behin, Juan Mari. Amari parkez kezkatu geronik, ze guri nespa beneupe palezio gutxen nuen. Bai? Bai, klaro. Joti gaiki. Ze horren aiketa, gura aiketa horrek beti zindi lagunek. Bai. Beti zindi lagunek. Zeupo, bai, naiz eta Bai, beti izan gara lagunek, bai. Eleizpian gauzenez, Jomarik txiki-txikitatik euki dau Eleizarako joeria, ezta? Bai. Lehen esan zuten ama eta bizek erzaio errestan etorri handi baserrikik, ikizin horrek. Bai, zuko gondoko zu, Jomarik? Bai, juntzietan inozaran egoten nintzen bai. Handi gure terrenoatatik bideo nagora, goiko errubultara. Bai. Entzuteko moduen altu ganera erzaio errezeu, bizek, batek egin jebizti kontesteu. Hori zenbat urteaz, nozik hasi zen du marrosa errezetan? Bueno, ja, 10 urtea. Amak. 10 urtea banek izan, bai. Fruisterrak, zer gaiti daukazue arrofama. Ai, ba. Arrofa barik ez teko frustarrak. Hori gabizta. Unikoa deko frusek mota bateko, mine, Madrid txikito. Madrid txikito, bai. Da zer gaiti, Uniko gize. Bilbo betxiki geltu jatzu dela? Txikerra baina beti zen da uniduko eta Bai. beti alegre jenti bizi zen da. Lorreiti da? Bai. Bederatzi taberna zeututen hau ni hemen herrizen. Bederatzi taberna, Baina fruistik urte mehingo zen duen mungira eta holango lekutera, ezta? Ba, herri txikerretara, nanenik esan orduan herri megunek. Bai. Herri txikerretan eta dana eta joaten gintzizangu. Zela, Juan Mari bizikletan, izan ala? joaten. Juan Juan Mari Mari ez? izan joaten, ja romerizetara eta bai. Seminariste nintzela, ja, hori, ba. Gu joaten ginen. Da Juan Mari sekule bez. Juan Mari zin orduen, ja, estudizetan hasik egon zen, ja, gu joaten ginen, abade romerizetara, nintzen eta hori- ja, abade inge, elez. Ator, mutilezera, Bai, hori. gaztaina simelak jatera. Eta hortik, Hortik, izetan. etrelikoa. Bai.